Hollywood eta Marilynen apaimenek izar hintzez, bustipen toka eztietara eramaten ninduten. Haurtzaro osoan zaintzen nituen artaldengana laburki erranik, bidez bide oroitzen naiz, hara Perezen imitatzera lerratzen naizela bat-batian. Borda kaskoan artzain nengoela, irratia aldemenean, Hebe Rougierik Marilyn Monroeren suizidioaren misterioa kontatzen zidala. Purpura koloreko arropaz jantzeko ohitura zuen star horiek goraipatuz. Orduko Associated Press agentziako agiria berriz irakurtzen baldin banuen. Irratiko ahotsak eta azienda ñapurren marrakak jagoitik belarrian oilar. Galbidean erratu emazteki batean biografia nire nezakeen. Biloak hori eta eder, Marilyn Monroe Hollywoodeko bizitza kitzikagarriaren ikur eraginkorra. Tragikoki hil izan da igandean. Ohean, etzanik atzeman dute, biluzik. Menturaz bere buruaz beste egin du. 36 urte zituen. Starra, zain beheraldian aspaldi honetan. Eskuetan zetxekion telefonoaren bezaigiari, hurbilean logailu hoditsuak. 20. Mendean hiltzeko elementu erakargarrienak. Agiri motzean kausitzen nituelako, urrutizkina Lexomil eta Herria astekariko azalpen nekrologikoen aierua halaber. Idazkiak erabat beratzen ninduen. Gauez, ibiltari nenbilenetan, bilkuraz bilkura zehatzakiago, Norma Jean anderea ardura neukan gogoaren zirikari. Emile Zola bere asmatzera ausartuko ez zen haren bizipen sufritua. Abandonatu haurra. Gladys ama deitzea debekatzen ziotena, 9 urtetan Murray Kinnel aktoreak bortxatu zuena. Umezurtz-Umezurtzegi hartze familia erabilia. Di Maggio eta Arthur Millerren emazte baliatua. JF eta Bob Kennedy anaien amante poltsikatua. Ondorioz CIA eta KGBk kontrolatua.